Denboraldi berriari ekiteko Ordiziako Euskal Jaietan antolatutako azoka bereziaren laburpena egingo dizuegu. Gero, Aretxabaletan hitzordu garrantzitsu bihurtzen hasi den jai bat izango dugu albiste. Tomatearen jaia. Getarian, Lonja Manuela bisitatuko dugu. Juanjok eta Manuelak olagarroaren arrantzan eta olagarro zopak egiten aritzen dira besteak beste. Arabako Errioxan amaituko dugu. Arabako Errioxako ardoaren ibilbidearen eskutik, eskualdeko aberastasun ugarietako batzuk ezagutzera gonbidatzen zaituztegu. Asteazkenean, irailak 7, Ordiziak bere azoka berezia eta gaztaleiak eta ospetsua antolatu zituen Euskal Jaien barruan. Asteazkeneko ohiko azoka egun berezia da, jende asko hurbiltzen baita egun horretan Goierriko herri horretara. Baserriko postuak dira denak, ekoizleen eta kontsumitzaileen arteko tratu zuzena erraztu eta ohiko harremanei eusten laguntzen dutenak. Ondo, da bakio bi urte honetan egon geha, gu etortzek ginen baino zeatu gabe, festeikin gabe, baino ondo, jendea badabil, kanpoko jende asko dabil, eta beste ambiente bat, beste astetako konparauta, ondo, bai. Jose Miguel Barandiaran plazan, fruta eta barazki ekoizleak eta Euskal Olio eta Perretxiko ekoizleak batu ziren, eta ohiko fruta eta barazki lehiaketa eta Euskal Olio lehiaketa antolatu zituzten. Lehiakide guztien maila altua izan zen oso. Nibela handia dago, Ordizin batez ere barazkin bai, frutan ere bai, gutxiago daude frutan, baina Bizkaitarrak ekarri dute nibela handia barazkin, piper mota asko eta postuk oso ondo variedade askokin eta egia esan pena merezi du ikustea. Gipuzkoako Piriniar arrazako behien lehiaketa eta erakusketa Garagartza plazan egin zuten. Parte hartu zuten abeltzainak lurraldeko abeltzain guztiak aspaldidanik egiten ari diren lan handiaren erakusgarri ziren. Nibela, aurten dauen nibela dauen egori ikusitxe oso nivel altuko ganaue dau. Beixek garbi eta oso dotore ipinitxe daz. Herri beixe bertako izanek gure mendi eta inguruek zainketan dauken importantzio oso altu izen da eta izango da onikon be aurrerantzien. Marka sustatzeko postu bat ere bazegoen. Piriniar arrazako abere haragia ondo identifikatuta dago eta kontsumitzaileok eskura daukagun merkatuetan. Garrantzitsua guretzat gutxi gora bera diferentziatzea, bai kalidadea eta bai prozedentzia. Eta prozedentzia hori hemengo izatetik aparte izan dela bertako arraza batena eta bertako genetika eta izaera baten animalina. Horren pixua benetakoa zein da, gure arrazan iraupeneako diferentziazio horren beharra. Talo, txorizo, txistorra eta basatxerri markako txerriki postuak han hemen sakabanatuta zeuden Ordiziako hainbat tokitan, indar berritzeko ezin hobeak. Frontoiaren ondoan, Arabako Errioxako upategiak eta sagardotegiak osagarri perfektua eskaintzen zuten gaztandegiekin batera. Beti alai frontoian, epaimaiko kideak gaztak dastatzen ari ziren lehen aukeraketa egiteko. Gastronomoek, sukaldariek, kazetariek eta teknikariek gaztarik onena aukeratzeko lan zailari aurre egin behar izan zioten. Artzainek euren produktuen bikaintasuna are gehiago hobetzea dute helburu beti eta epaimaiak gazten maila izugarri altua baloratu behar izan zuen. El nivel siempre es bueno. Maila beti da ona. Eta urtero desberdina. Eguraldiak, larreek, gazta noiz egina den eta abarrek emaitza baldintzatzen dute. Gure mailan dastatu ditugun gaztek lehen saria irabaztea merezi zuten. Asko findu behar da,
baina azkenean beti ateratzen da zerbait, urte guztietako hildo orokorraren barruan. Maila oso ona da. Pero, vamos, el nivel es muy bueno. Gure konsumitzaileari eta gure gizarteari ondo transmitiku barradukagulako zein den gure lehen sektoreak egiten dion ekarpena orokorrean gizarteari. Hau da, ez gaitzeken ari bakarrik kalitate handiko eta oso ona eta osasuntsua den produktu bat konsumitzen ari dela, baizik eta zuk Euskadiko produktu bat erosten duzunean, ari zara gure lehen sektoreak gizarteari, ingurumenari, iraunkortasunari, egiten dion ekarpenari bultzada bat ematen. Eta hori gizarteari eta kontsumitzaileari adieraztea ozen eta garbi oso garrantzitsua da. Eta gaur egiten duguna hori da. Urtero gure baserritarrak egiten duten lana izugarria delako, eta hori balioan jarri behar da. Bai, kanpaina peskatzaia izan da. Hasi ginen oso ondo, produzio aldetikan lehenengo hilabetetan produzio igoera egon zen, aurreko kanpainarekin konparatuta 10%, baina gero, etorri zen lehenengo zerealen prezio igoera, energia eta dana, eta horrek eraginak ekartzen ditu, baina hala ere gure sektorean nola lan egiten da hemengo arrazekin, ez dugu hainbeste dependentzia kanpoko elikadurarekin, eta eskerrak, gure hartaldeek hemen jaten dute gure larreetan, eta orduan hori nabaitzen da beste sistemekin konparatuz. Hala ere gero ur falta etorri zen, eta hori bai eragin handia ekartzen du. Orduan, produzio aldetikan kantitate berdine, kalitate aldetikan baita ere oso ona, baina segurazki gure gaztandegietan margen gutxigo geratzen ari dela, eta aurrera begira aberrea eguraldia hobetzen dan datorre kanpainarako. Erakundeetako agintariek sariak banatu zituzten ikusleen txalo artean. Ordiziako Joseba Insaustik 3. saria irabazi zuen. Araiako Aistra Sozietate Zibilak 2. eta Lalezek sari nagusia eskuratu zuen. Ondorengoen kantean, Bastidako Mitarte Upategiak gazta irabazlea erosi zuen 9.600 euroan. Sartu gara ja finalean eta pozik genden ja finalean egoteagatik. Baina, ez genuen espero hainbeste gazta honan artean gurea lehena izatea, lehenengo aldia. Askotan sartu gara finalean, baina lehenengo saria aurreneko aldia da bai. Oso ekilibratuta da, martxoko gazta bat da, eta tekstura aldetikan oso fine, eta zaporen aldetikan ematen dizu gogoa jateko zeitzea, horregatik aukeratu genuen hau. Sustraia saiotik bioakio gure zorionik beroena Lalezeko familia osoari. Joan den igandean, Aretxabaleta tomate festaren edizio berri baten lekuko izan zen. Tomatea baratzeko erregina da, eta 21 erakusketarik ingurukoak gehienak herriak girotu zuten. Jaian hainbat sari banatu zituzten, besteak beste, tomaterik itxusienaren saria eta barietaterik ugarienen saria. Eskualdeko produktuen bitartez turismo gastronomikoa bultzatzea du helburu tomatearen jaiak. Jai hau 6. antolatu da, eta dagoeneko lortu du Aretxabaletan errotzea urteko ekitaldi gisa. Getariako portuan arrantzan aritzen diren arte txikiko ontzi bakanetako batek Manuelak bi du izena. Baxurako 2 ontzitatik hurbil atrakatuta dago eta nabigatzera irteteko prest daukabena. Juanjo Izagirre patroia eta Abitzar tripulatzailea ontzian bertan daude eta minutu gutxitan portuko bokalea utzi dugu.
Egun sentian, olagarroa harrapatzeko nasak utzi zituzten puntua adierazten duen balizarantz abiatu gara, Getaria eta Zarautz artean. Behin GPS-ak eta balizak adierazitako puntuan, 50 nasa baino gehiago lotzen dituen linea jasotzeari ekin diote. Alban botata dabe, eta geho jaso eta botata ibiltze geha olarrua bilatu arte. Baina gara iontan oso gutxi dota baliza, hemen bastarrian balizakin, GPS-ik ez da bihar, baina behin kanpoa jundakon, GPS-ekin da ploterrakin. Manuelak bi ontziak itxaskiak ere harrapatzen ditu, batez ere nekorak. Espezie bakoitzak nasak jartzeko bere eremua du. Olarrotako, nekoretako, solariotako, baina gehiena olarrotako. Txirrika bati esker, jasotzen dituzten nasak txukun jartzen ditu popa aldean abizarrek. Handik gutxira, lehenengo harrapaketak sartu dira. Nasa bakan batzuk geroago, bigarren ale bat sartu da, baina txikiegia izanik, itsasora itzuli dute. Juanjok beita sartu du nasa bakoitzean, geroago, nasak itsasondora botako ditu berriro. Juanjok eta Abitzarrek euren errutinarekin jarraitu dute nasak biltzen eta olagarroak harrapatzen. Hau zehazki, ez da nasa barrura sartu, beita kanpotik jaten ari zelako. Olarroa guendik barroa sartzeko denborik ez dio eman. Da, otar gainean zaturren. Oraingoz, eguna ez doa gaizki. Patroiak inoiz ez daki arrantza ondo joango den. Ziurgabetasuna da nagusi, itsasoa eta arrantza apetatsuak baitira. Artisau arrantza Euskal Portuen balio kulturala da. Hori delata, turistei beraiekin itsasoratzeko aukera ematea pentsatzen ari dira, euren lana bertatik bertara ezagutzeko. Peska turismo, jendea eraman, esperientzia hau ikustea. Tresna txikiak erabiliz, arrantzaren garrantzia ekonomikoa baino askoz handiagoa da. Arrantza funtsezkoa baita kostaldeko udalerriak garatzeko. Manuelak bik, hainbat arrain mota harrapatzen ditu urtean zehar. Hegaluzea barne, kostaldetik hurbil dabilenean. Lizentzia dazkae 3 artetako, artez menores dia. Palangria, diala amuak, linea luze baten amua jarrita, hoi ibiltzea lupitako, legatzetako, banaka harrapauta. Geo, otarrak, nazak, hau, ofizio hau, sare txikiak, redes, barbainetako, zapotako, pato peskau bari hau, que son redes de enmalle, y nazas y palangre. Legeak zehazten du zein den merkatura daitezkeen olagarroen gutxieneko pisua, eta Juanjok legea zorrotz betetzen du. Azken batean, arrantza jasangarriaz eta espeziak errespetatzen dituzten teknikez ari gara. Olagarro txikiak euren habitatera itzultzen dituzte. Itsasorako bidea euren kaxa nola aurkitzen duten erakutsi digu Juanjok. Juanjo bokazioz aritzen da arrantzan duela 25 urtetik. Bere familian, osabetako batzuk arrantzaleak izan dira. Nire handoa hasi nintzen profesionalki arrantza hontan, nire bokazio hau izan, oindala 25 urte. Denboa azkar pasatzea.
kontuatzeako zartuta gabe. Gaur itsasoa bare dago, baina askotan Kantauri itsasoa zakar egoten da. Nekagarriagoa da orduan, gainera olagarroa ezkutatu egiten da. Gaur giro ona dakau, Olorrotoko oso giro eharra, olarruak ez du nahi. Itxaso txarrakin iskuta uitea bere habitan. Nasa guztiak bilduta, berriz ere ondo arrokatsuan utzi behar dira, 10 metroko sakoneran. Itxasontzia martxan dela botatzen dira, Zarautzetik hasita Getariaraino. Arratsean, berriro ekingo diote nasak jasotzeko lanari. Olagarroak salmentarako prestatu ondoren, Juanjok Getariako porturantz jo du. Patroiak ontzia amarratu eta irteera baloratu digu. Eguna, markatu dut, eta, goiz egin dut, eta aratzalden beste etortze egun txua sartuko dut, eta aprobetxatu, eta batzutan tortzea, eta bestetan ez. Hau laxe da. Nahi da nien ez da tortzen, espero ez da nien tortzea. Harrapaketak hartuta pantalanetik alde egin dute. Atxeden hartu ostean, arratsean itzuliko dira arrantzara. Getariara itzuli gara, Manuelak diren harrapaketen nondik norakoak ezagutzeko. Manuela Jauregi eta Juanjo Izagirre senar-emazteek elkarrekin egiten dute lan. Juanjo arrantzan eta Manuela harrapaketak zuzenean saltzen, dendan. Juanjo lonjan dago, abitzarren ondoan aparailuak prestatzen legatz bila irteteko. Tretza arrantza dugu arte txikietako beste bat. Legatzetako aparejoa prepatzen aigea, urte batzu bibilik gabe, baina nola ez da, nola oso gutxi daun, pixkat alternatzeko probatu ingo dugu, zerbait egiten dugu. Alban joaten da botatzera, goizeko 5 alden, da aparejo dana bota, ordu betea hola, ia berriro alatzen hastea. Eta eguardi aldeako, etxea eguardi arratzaldeako. Suerte pixka baldimao, eguna sartzezu. Manuelak duela 2 urte zabaldu zuen lantegia erakutsi digu. Inguruko jatetxe askok salgaiak erosten dizkiote. Gainerakoa lonjan saltzen du. Itsasontzia iritsi zenean portura, nik arrainak eta larruak eta eguneko arrantza hartu eta bertako restauranteta joten naiz reparto egitea. Restaurantea dira bertakoak, Getaria, Zarautz, Zumaia, urreko restauranteak. Eta gero, arraina saltzen ez dan arraina, egun berdinean, fasaiko bentara eramaten ditut, eta hor bukatzen dut eguna. Olagarroaren arrantzan espezializaturiko ontzi gutxi daude. Horregatik, gehien eskatzen den espezieetako bat da. Oendala, 15 urte, olagarruetan oso ezaguna hemen, restaurantetan da ez zuen asko konsumitzen, baina denboakin konturatu gea, olarrua demanda handia dagola, eta gure arrantzak ez dira oso handiak. Orduan, iritsia momentu bat, restauranteak eskatzen dituen olarrua ez dugu demanda osatzen. Olagarroari balio erantxia emateko ireki zuten lantegia. Eta Bermeoko arrain azokan maiatzean ikusi genuenez, beraiek prestatzen duten olagarro deshidratatuaren zopak arrakasta handia izan zuen. Oendala urte batzu pentsatu genuen gure olagarruakin eta rezeta tradizional batekin bilak gehitu eta olarru sopa batin deshidratatua. Eta oain pixkat esplikatuko izuet prozesu guztia. Olagarroa deshidratatu eta eo egiten da. Barazki zopa tradizional bati gehitzen zaio eta berriro deshidratatzen da. Olarru sopa egiteko prozesua alde batetik da olarrua lehortzea. Behin lehortu ezkeo, horrela gelditzen da. Iten duguna da, hautz bihurtu, horrela geldituko litzake.
Eta bestaldetik egiten duguna da, sopa sukaldatu, sopa hortan olagarrua hautzan añaditu, gehitu, eta gelituko litzake berriro lehortu sopa, eta azkeneko emaitza izango litzake horrela. Olagarru, lehorra, hautzan, olagarru sopa. Poltsa txiki horien barruan, gure artisau arrantzaren zapore osoa dago. Jarduera hau gure portuen historiari lotuta dago. Zorro bakoitza irekitzean, Kantauri itsasoaren zapore osoa duen olagarro zopa eder batez gozatu ahal izango dugu. Rosa, Amador García upategikoa, elkarte horretako lehendakaria da. Tiene paisaje, tiene un pasaje interminable. Arabako Errioxak mahasti paisaia amaigabeak ditu. Badu ondarea, badu kultura. Baditu eraikinak, labardolareak, trikubarriak, Erdi Aroko hiribildu arresituak, elizak, begiratokiak, denetarik daukagu. Eta batez ere upategiak ditugu. Belaunaldiz belaunaldi transmititu diren 300 upategi baino gehiago ditugula jakin behar du jendeak. Eta hori ezin da erosi, ez da klonatu ere. Familietan transmititzen den zerbait da. Bisitariari harrera egiten zaionean, turistaren eta ardogilearen arteko harremana oso estua da. Gainera, upategi abanguardistak ere baditugu, izen handiko arkitektoek diseinatuak. Arquitectos de renombre. Benazkoa aberastasunoi beste bat funtsezkoa gehitu behar. Biztanleen abegikortasuna, oroipen ederra uzten baitu turisten artean. La gente lo que busca es autenticidad. Jendea jatortasun bila dator, eta hori transmititzen dugu bisitariari harrera egiten diogunean. Mahastietan jarduera bereziak eskaintzen ditugu. Ezagutu gaitzaten gogoa transmititzen dugu. Garena transmititzen dugu. Jende zintzoa gara, eta gurea ezagutarazi nahi dugu. A conocernos. 15 udalerrik eta 23 herrigunek osatzen dute eskualdea. Haietako bat, Bastida da. 11 bat jauregi, etxe armarridun eta ondare arkitektoniko ditu. Esaterako, Jasokundeko Andre Mariaren parrokia. Jose Manuel Callejak Cazaventuras enpresa zuzentzen du eta herriko turismo bulegoa darama. Rosak lagunduta, Bastidatik paseatzen duen bitartean, udalerriko interesgune batzuk azpimarratu dizkigu. La Bastida ofrece un patrimonio... Bastidak ondare monumental ikaragarria eskaintzen du. Batetik alde zaharra dugu. Jasokundeko Andre Mariaren parrokiarekin. 12. mendeko ermitako torlekoa, herriko sarrerako arkuak, iturriak, jauregiak, eskualdeko etxe armarridun gehien dituen herria da. Naturari dagokionez, mahasti amaigaben artean, Toloñoko monasterioaren hondakinak ikus ditzakegu. 2 akueduktu, Erdi Aroko nekropoliak, labardolareak. Podemos encontrar lagares rupestres. Cazaventuras enpresan turismo jarduerak antolatzen dira. Por un lado, las bodegas abren sus puertas. Upategiek ateak irekitzen dituzte. Enoturismoa lantzen dugu, esperientzia benetan harrigarriekin. Kalitate handiko tabernak eta jatetxeak ditugu. Eta gurea bezalako enpresek, txangoak antolatzen dituzte era guztietako ibilgailuak erabiliz. Piragoak, bizikletak, quadbikak, oinez. Upategietan ere antolatzen ditugu jarduerak, ekitaldiak. Bastidako kultura agenda ikaragarria da. Maiatzetik urrira ez dago astebururik, ekitaldi bat baino gehiago eskaintzen ez duenik. Más de un evento que disfrutar. Osante landetxeak duela 13 urte zabaldu zituen ateak. 7 gelatan eta egongela ikusgarri batean, lasaitasuna eta atsedena eskaintzen dizkie apopiloei. Upategietara bizita asko izaten ditugu. Eta ibilbide asko, inguruko herriak eta ezagutzeko. Alde horretatik oso ondo kokatuta gaude. Eta lasaitasuna dago, noski.
Arabako hegoaldea ezagutzeko arrazoi nagusietako bat upategiak dira. Gainera, enoturismoaren bidez jarduera berri eta originalak sortzen dira. Bilabuenako Izadi upategiko Robertok eta Esterrek, Rosa eta Gema, ardoaren ibilbidekoak gonbidatu dituzte esperientzia berri batean parte hartzeko. Bizikleta elektrikoan txango bat egitea, itsasoa diruditen eskualdeko mahastien artean. Txangoa mahasti berezi batean amaitu da, bertatik ateratzen baita upategiko ardorik onenetako bat, El Regalo. Biltzeko prest dauden mahats mordoz inguratuta, maila prestatu eta ardo berezi batez gozatu dute. Mahats bilketa oso garai berezia da Arabako Errioxako biztanleentzat eta eskualdea bisitatzen dutenentzat. Martxan jarri dituzten bizikleta txangoei buruz hitz egin digu Robertok. Lo que queremos es poner a la gente en contacto. Jendea gure ingurunearekin harremanetan jarri nahi dugu. Izadi izenak natura esan nahi du. Arabako Errioxako eskualde honi eginiko omenaldia da. Bi esperientzia mota ditugu bizikleta elektrikoan. Biak inguruak ezagutzeko. Batak El Regalo sobre ruedas du izena. El Regalo dugu mahasti honen izena. Esperientzia honetan, egiten dugun mahasti zeintza azaltzen diogu jendeari. Gure teknika ekologikoak azaltzen ditugu. Gero, upategira itzuli eta gure ardoak nola egiten ditugun azaltzen diegu. Eta jakina, upeletako ardoak dastatzen ditugu. Donde se elabora el vino y catamos, por supuesto, el vino en nuestra sala de barricas. Y la otra actividad es una actividad que denominamos... Beste esperientziak, Secretos de Villabuena sobre ruedas du izena. Villabuena bizikleta elektrikoan zeharkatzen dugu. Ondarea, herriko gune ezkutuak, agerian ez dauden txokoak eta ingurune naturalak bisitatzeko esperientzia da. Hemen amaitzen da beti, lursail honetan. Eta piknik bat egiten dugu gure ardoez gozatzeko. Y disfrutamos también de nuestros vinos. Gero, txangozaleak gonbidatu dituzte Izadi upategiaren erraiak ezagutzera. Taldea upelen inguruan ibili da. Bertan, Roberto Izadi aurkeztu digu. Izadi es una bodega que surge... Izadi 1987an sortu zen, Gasteizko bost familiaren eskutik. Anton sendia azpimarratzekoa da. Gastronomiari oso lotua eta Gasteizko zaldiaran jatetxearen jabe. Hiriburuko jatetxerik ospetsuenetakoa da. Nazioarteko goimailako sukaldaritzako kongresuak egiten lehena izan baitzen. Oso sukaldari ospetsuak igaro dira bertatik. Martin Berasategi, Ferran Adria, teknika berriak erabili zituzten eta euskal gastronomiaren kontzeptu berri bat sortu zuten. Gure helburua ardo gastronomikoak sortzea izan zen. Modu erraz eta dibertigarri batean hasi ginen. Eta gaur egun, Arabako Errioxako markarik garrantzitsuenetako bat da. Eskualde honetako balio turistiko ugarietako batzuk baino ez ditugu ezagutu. Bertakoek harro erakusten dute euren eskualdea eta bisitariekin partekatzen dute.